Hemen gaur elkartu geha, diru sarrerak bermatzeko errenta iragokionen egin nahi duten murrizketa hau salatzeko, Gazteire eragiten diguna, zuzenen eragiten diguna, ikusten dugu Gaztei esandakoaren kontra edo zein enplegu goten horako baldintzetan, langabezia, eskutuko lanak edo atzerrira aldein beharra dela eskaintzen diguten bakarra, eta ondorioz bizi proiektu bat eraikitzea beha ezinezko bihurtu dutela. Horren aurren, hainbat eta hainbat gaztek bizi duin bat garatu alizateko ezinbestekotzat jotzen zuten, bueno, nolabait, babes sozialerako prestazio sozial ezberdinetara jotzea, eta tartean diru sarrera bermatzeko errentara jotzea. Ikusten dugu, aldez aurretik hainbat eta hainbat zailtasun genitula eta ez zitula behar bezalako babesa eskaintzen, adibide bat jartzearen gaztek prestazio jaso alizateko gurason etxen bizi ginen bitarten ez genduken hortako aukeraik, eta ala jaso alizateko gurason etxetik kanpo gutxienez bi urtez egon behar ginen enpadronatuta. Horrek, evidentean bezala, hainbat eta hainbat oztopo eragiten ditu babesa jasotzeko garaien. Eta ikusten dugu, nolabait, babes hori zabaldu beharrean eta gazteen beharrai erantzun beharrean, babes hori egin zuten ere murriztu egin nahi dutela, eta beste hainbat murrizketa egin nahi diela maraton politika desastrosoi segida eman ez. Eta kasu honetan, planteatzen dute, alde batetik, 2012an egin zuten 107ko murrizketei ez aurre egitea eta hori segida ematea, eta beste alde batetik, ba egin zuten ere, planteatzen dute, etxe bizitza bakoitzeko prestazio bakarra jasotzeko muga inposatzea. Eta horrek, ba, gaztei zuzenean eragiten digu, eta gazte pixuentzat, ba, evidentea da zer nolako kalte eragiten duen. Lagun baten kasura jota, bi lagun bizi ziren, nolabait bizi duin bat, bizi alizateko ezinbesten prestazio horretara jo behar zutenak, eta elkarrekin bizi ziren, ba, ez zutelako aukerarik alokairu sozialei, alokairu altuei eta hipotekei aurre egin alizateko. Murrizketa honen bitartez, orain arte biek jasotzen balin bazuten ere, eta hala ere, bizi duin bat garatzeko nahiko lan balin bazuten ere, murrizketa honen bitartez bakarrak jasoko du, eta evidentea den bezala, oraindik orain bizi prekariagoa izango dute. Gainera ikusten dugu, aurpegira parre egin digutela murrizketa hau eikiez haratago, eta Bea Artolaza sailburuak adierazi duela 650 eurokin bizitzeko eratuin batetan bizitzeko aukera badegula. Beak badazpa ere 80.000-88.000 euro kobratzen dituenean. Horren aurrean ikusten dugu ez dela erresignaziorako garaia, eskubidek ez dira privilegio, eskubideak eskubide dira eta eskubide diren heinean bermatu egin behar dira, eta horren biden urratsak emateko garaia da, orden alternatiboa eraikitzeko garaia da, gure nahita berri erantzuko den estatu herri eredu bat eraikitzeko garaia da, eta horren bidean babes sozialerako sistema propio, publiko eta kalitatezko bat eraiki behar da. Babes soziala zabaldu egin behar da, murriztu beharrean, hain zuten ere, gutxingo privilegiatu baten meseetan aritzeari utzi, eta herritarrak babesteko garaia delako, eta ez herritarrak babes gabe.